Kamioi bat errepidea itxi dute Legorretan, Gasteizko noranzkoan itsasondon 3 kamioik talka egin ostean, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez. Ezbeharraren ondorioz, Alegiarainoko autoilarak sortu dira. 3 gidarietako 2 kamioian harrapatuta gelditu dira eta horietako bat Zumarragako ospitalera eraman behar izan dute. Espainiako Auzitegi Nazionaleko 6. instrukzio epaitegiko epaile Manuel García Castellonek joan den astean erabaki zuen euskal presoei eginiko ongietorrien auziko instrukzioa berriz irekitzea, sortuko eta sare herritarreko kideen telegrameko txat batzuk ikertzeko helburuz. Auzitegi hartako fiskaltzak ordea gogor kritikatu du erabakia eta helegiteak aurkeztu du haren kontra. Fiskaltzak txarretxe egin du epaileak ongietorrien auziko instrukzioaz luzatu izana euskal presoen aurkako inkisizio orokor moduko bati erantzuten diolakoan. Sanferminak 78 gogoan taldeak salatu du Rodolfo Martín Villa Espainiako barne ministroia Iruñean izango dela ostegunean eta protestarako deia egin du hari errefusa adierazteko. Izan ere, plataformak gogoratu du Martín Villa dela 1978ko Sanferminetako polizia erasoaren arduradun politiko nagusia. Nazioartean, beste 5 urte egingo ditu agintean Nayib Bukelek El Salvadorko jarduneko presidenteak. Goizaldean, estatu buruak berak iragarri ditu emaitzak eta gaineratu legebiltzarrean ere gehiengoa izango duela ideia berriak bere alderdiak 60 eserlekutatik 58 zehazki. Haren jarraitzaileek garaipena ospatu dute, naiz eta emaitzak ez izan ofizialak. Gabon guztioi, Gabon Paul, Gernikan zaude, bakearen hiria frontoian, une honetan... Kaixo, Paul? Arratsaldeon guztioi. Hemen gaude Gernikako frontoian, zuzenean nabaritu dezakezuenez urduritasuna presente dago, zarata ere, grada guztiak bete-beteta dagoz, eta agintarteak pentsatu ditzakezuenak baino gehiagokoak dira. Momentu honetan partida martxan da, 14 doaz gatzen urdinak, Olaran eta Del Rio, eta dirudienez partida oso lehiatua izango da, otsailaren 18an izango den final horretarako. Mila esker, Paul. Albistegira salto egin aurretik, gogoan izan Santa Ageda eguna dugula gaurkoa. Ikusi.
Gabon guztioi, gaueko albistegiari helduko diogu, Zaldibarko bizilagunek eta Joakin Beltran eta Alberto Sololuze duela 4 urte Zaldibarko zabortegia erori izenean, hil ziren bi langileen senide eta lagunek oroimen ekitaldia egin dute igande honetan, istripua izan zenetik 4 urte betetzeko egun bat falta denean. 4 urte igaro dira Euskal Herriko historiako ingurumen hondamendi handienetik. Otsaiaren 6an 4 urte beteko dira Zaldibarko zabortegia Amildu eta Alberto Sololuze eta Joakin Beltran luiziak harrapatuta lurpean hil zirela. Azken honen gorpuzkiak hondakin hartan lurperatuta geratu ziren. Heriotza hori ez gain inguruan ere kaltea handia izan zen. Zenbait egunetan kutsadura atmosferikoa handia izan zen, batez ere 37 biztanleko Itzaga auzoan. Industria hondakinek, ketosikoak, sugarrek eta usain azkagarriak bat egin zuten inguruan. Hori ala gertatutakoa argitzeko, bi biktimak oroitzeko eta erantzukizunak eskatzeko Zaldibar argitu plataformak asteburuan ekitalia antolatu du Itzagan. Oraindik zauria nagusi da eta gertatutako ahazturan ez erortzeko dozenaka lagun elkartu dira bertan. Langileak, osasuna, erantzukizunak Zaldibar argitu aldarria entzun da berriro ere. Erantzukizun guztiak eta ingurumenean egindako kalteak osotasuna argitza nahi dute. Ardurak zehaztea exigitzen dute penalak eta politikoak. Hain justu Zaldibarko hondamendiaren arira 2 auzi ireki ziren. Bata penala 2021 batean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu zuten azaroan, Xabier Galdos, Idoia de la Vega eta Carlos Luengok. 3 ukatu zuten inolako erantzukizunik izatea gertatutakoarekin, eta euren ikuskaritza eta kontrolana behar bezalako izan zela defendatu zuten epaiaren aurrean. Gaur-gaurko ingurumenaren aurkako delituen auziak instrukzio fasen jarraitzen du. Ikerketa judizial horren ondorioak ezagutzeko instrukzioa ahalik eta lasterran amaitzeko eskatu Zaldibar argitu plataformak. Bien bitartean gertatutako argitzeko ahaleginen jarraituko dutela nabarmendu dute. Maiatzean amaitu nahi ditu lakuak Zaldibarko zabortegia behin-behinean zigilatzeko lanak. Lakuako gobernuak astelehen honetan iragarri duenez, helburua da 7 hilabeteko epean lan guztiak osatzea, urriaren erdialdean egikaritze subsidiarioa hasten denetik zenbatzen hasita. Laudioko Eskubaloi klubak taldeko entrenatzaile bat kaleratu du adin txikiko neska bat ipurdian jotzea egotzita. Laudio Eskubaloi taldeak entrenatzaile bat kanporatu du adingabeko bati sexu erasoa egiteagatik. Taldeak ohar baten bitartez ezagutzera eman duenez, kaleratutako gizonak adingabeko neska baten ipurdia ukitu zuen larun batean, Laudioko Lagranjako kiroldegian partidu bat jokatzen ari zen bitartean. Erasotzaileak epaile lanetan ari zen eta taldeak azaldu duenez, adin txikiko neska bati ipurdikoa eman zion partiduaren atsedenaldian, honen baimenik gabe. Klubak biktima zein honen senidei gertatutakoa ertzaintzan salatzera animatu ditu eta erasotzailea taldean entrenatzaile lanak egiten dituena kanporatu du. Zentzu berean horrelako jokabideak gaitzetsi eta salatzeko deia zabaldu du ere. Laudioko udaleko bigarren lehendakariorde eta gobernantza feministarako zinegotzia den Nagore Gomarak sare sozialen bitartez udalaren baliabideak eskaini dizkio bai adingabeari zein honen familiari. Ertzaintzak gertatutakoa argitzeko ikerketa ireki du. Ikastetxetan jantoki zerbitzu ematen duen Serunion enpresak gaur utziko dio janaria zerbitzatzeari. Serunionek Euskadin jangela zerbitzua eskaintzen duen enpresak Euskal ikastetxetako jantokitan zerbitzatzeari utziko dio astelehen honetatik aurrera. Konpainiak zigorrak eta 2 espediente ireki zituen Arabako eta Gipuzkoako zentroetan egoera txarrean zegoen janaria zerbitzatzeagatik. Serunionek Euskadin jangela zerbitzua eskaintzen duen enpresak Euskal ikastetxetako jantokietan zerbitzeari utzi dio astelehen honetatik aurrera. Konpainiak zigorrak eta 2 espediente ireki zituen egoera txarrean zegoen janaria zerbitzatzeagatik. Hezkuntza Sailak informazio batean konpainiarekin zuen kontratua hautsi zela berretsi zuen. Erabaki degula, Hezkuntza Saila bezala, Serunionekin genituen kontratuak bertan bera uztea.
Astelehenetik aurrera, auzolagun Goñi eta Tabarna enpresek beren gain hartuko dituzte Zerunion enpresaren loteen zerbitzuak. Beraz, aurrera deuseztatuta geratzen dira Arabako 11 ikastetxerekin egindako bi loteren kontratuak, Gipuzkoako 3 ikastetxerekin egindako lote bat eta Bizkaiko 3 ikastetxerekin egindako beste lote bat. Eusko Jaurlaritzako zerbitzu juridikoek Zerunionen eskaera aztertu ondoren Hezkuntza Sailak ebazpena eman zuen, ados jarrita. Horregatik, 4 loterako Zerunionen kontratuak deuseztatzea lortu da. Hezkuntza Sailak espediente bana ireki zuen Araban eta Gipuzkoan, eta 2 zehapen jarri zizkion konpainiari. 40.000 euro Duranoko ikasbide ikastetxearen espedienteagatik eta 25.000 euro Hernaniko langile ikastolaren kasuan. Saila, sorte desberdinetako kontratuak deuseztatzen salatzeko formula juridikoa aurkitzen saiatzen zen. Azkenik, aldeek akordioa lortu dute, eta Zerunionek berak uko egin die joan den udan esleitutako kontratuei. Hezkuntzan gabiltzala, haurrak hezkuntza publikoa matrikulatzeko deia zabaldu du Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformak. Hemen matrikula egiteko garaia datorren honetan, gogorarazi nahi dugu, zerbitzu publikoak herritarron lorpena direla. Guztion eskubideak babesteko jaio zirela. Eta asmo, privatizatzaileetatik aldendu behar ditugula. Gaur Gaiarre antzokian, Nafarroako arduradun Asier Biurrunek korrika kulturalaren baitan estreinatuko den Xiberua kantu loraturik ekitaldiaren berri eman du. Xiberua kantu loraturik emanaldiaren estreinaldia korrika kulturalaren baitan. Asier Biurrun korrikako Nafarroako arduradunak loraldia produkzioaren azken lana aurkeztu du otsailaren 22an Gaiarre antzokian ikusgai egonen dena. Zuberoako kantu tradizionalak ikuspegi garaikideaz taularatzen ditu. Loraldiko beste bi ekoizpen ere korrika kulturalaren esparruan estreinatu ziren. Ekoizpen hau garatzeko, Ipar Euskal Herrian aurki daitezken musikaririk eta ahotsik ederrenak eta berritzaileenak bildu dira. Hala nola, Julen eta Beñat Akiari aurkezpenean egon direnak. Zuberoako sortzaileek tradiziotik eta ohizko kantutik kultura garaikidea aberatsa loratu nahi dute. Kantu hauek berriz asmatuz. Kantaz gain, dantza eta argazkiak egonen dira ere. Mendia, natura eta hartzaingoa ikusteko aukera izanen dute ere, Zuberoako bizira gerturatuz. Arbaietako kantuak, ohizko kantuak, baina kantu berriak ere egonen dira. Beti ere garaikidetasunaren bidez kantatzen dituztenak. Iraganari so eginen diote geroa marrazteko. Amaitzeko, Asierrek korrika kulturalaren baitan Nafarroa osoan egingo diren hainbat ekitaldi aurkeztu ditu. Korrikako webgunean ikusgai daudenak. Tafaian, Antsoainan, Mugiron eta Bar herrietan daude hitzartuta orain arte. Euskarafobiak kapitulu berria du Nafarroako politikan. Oraingoan, Hego Esibarko PPko zinegotziak euskara gorrotoaren hizkuntza dela esan du. Hego Esibako PPko zinegotzia den Inma Mujikak euskararen aurkako deklarazioak egin ditu. Azken astetan, diskurtso euskarafoboak entzun dira udal bilkuretan, famatuena Orkoienena. Tamalez, azkenekoak bat egin du Ales López PSNkoak zabaldu zuen mezuarekin. Euskara gorrotoaren hizkuntzatzat jo dut zinegotziak. Herritarren artean desberdintasuna nabarmendu egiten duela ere gaineratu du. Udaleko osoko bilkuran korrikara dirulaguntza bat bideratzeko eztabaidan ari ziren. Horrelako batean, Inma Mujikak hitza hartuz eta euskara hizkuntza erabat mespretxatuz. Hace años que la han pervertido haciéndola un instrumento político y que solo me evoca los años de terrorismo. Es una lengua que identificamos con el odio, no con la concordia, y que a día de hoy todavía acentúa las diferencias entre nosotros. Dado el uso político del euskera que hacen algunos partidos, mucho tienen que cambiar las cosas para que pueda ser visto como un mero elemento cultural. Euskara tresna politiko gisa bezala erabili dutela eta terrorismoaren gaietarako erabiltzen dela azpimarratu du zinegotziak. Mujikak hitz egiten amaitu ostean, geroa baiko zinegotzia Joseba Orduñak haserre hitza hartu du.
Harreman politikoa gainditu eta alor pertsonalera eraman duela iruditu zaio. Para este concejal honentzat, euskalduna den concejal zinegotzi honentzat, hemen bukatzen da gure harreman pertsonala. Hemen bukatzen da gure harreman pertsonala. El euskera, para Geroa bai, para nosotros, es un tema personal y de vivencia. Y lo que usted acaba de decir ataca directamente a nuestra personalidad. Beraz, tristea badirudi ere, gero eta gehiago dira euskararen aurkako gorrotoa aldarrikatzen duten eskuineko alderdiak. Euskal Herrian etxebizitza larrialdia dago sorturen irudiko eta hori salatzeko eta ikustarazteko ekintza bat egiten ari dira. Zenbait kide bi etxejabe handik Donostian dituzten bi etxetan daude asteburutik. Etxebizitza eskubidea berez, baina negoziorako eta espekulaziorako erabiltzen dute funts-putreek, higiezinek, jabe handiek eta banketxeek. Beharrezkoa da epe luzeko alternatibez eztabaidatzen eta horiek marrazten hastea. Etxe eta bizitza duinak behar ditugu herritar guztiok, eta hori aldarrikatuko dugu ekintza aktivista honekin. Gizarte kontuetatik politikara goaz. Eskola Autonomia Erkidegoko hauteskundei begira, Eneko Andueza PSeren lehendakari gaiak ohartarazi du EAJ eta EH Bildu independentziaren aldarrikapenaren bidera itzuliko direla eta bi alderdiek bat egingo dutela. Horien aurrean, berme bakarra alderdi sozialista dela esan du Paul Elizondo. Hauteskundetarako oraindik data zehatzik ez dagoen arren alderdiek martxa hartu dute eta Anduezak PSeko idazkari nagusiak eta lehendakari gaiak ohartarazi du EH Bilduk independentismoaren sagarrarekin tentatu dela EAJ eta honek oraingoz ez duela esetik esan. Egunon, Ima Garastatxu izango da EH Bilduren Bizkaiko zerrendaburua Eusko Legebiltzarreko hauteskundeetan alderdiaren oinarriek onartzen baduten. Durangoko alkate ohia da eta egun zinegotzia da udalerri hartan. Nafarroan Ibarrolak UPNeko presidente izateko hautagaitza aurkeztuko du. Ibarrolak UPNeko presidentea izan nahi du, Iruñeko alkatetza berreskuratzeko nahian. Tuterako Alejandro Tokero aurkeztuko du presidente orde. Javier Espartzak 8 urtez UPNeko presidente izan dena, pasa den astean iragarri zuen buruzagitza utziko zuela. UPNrentzat azken hilabeteak ez dira errazak izan, eta lidergo berrien bila daude. Apirilaren 28an egingo du UPNek kongresua zuzendaritza karguak hautatzeko. Bertan, 3 zuzendaritza kargu erabakiko dira. Presidentea, presidente ordea eta idazkari nagusia. Ibarrolaren asmoa batasunean oinarritutako hautagaitza aurkeztea da. Hautagaitzak aurkezteko epea apirilaren 10-tik 12 izanen dira. Urtebete ere ez da igaro bai Iruñeko, bai Nafarroako eta bai Espainiako legegintzaldiak hasi direla, eta oposizioan dago UPN. Erantzukizun handirik gabe gidatuko du Ibarrolak alderdia. Aurrera begira, argi utzi du ez duela nahi Nafarroako gobernuko presidente gai izan 2027ko foru hauteskundeetan, baizik eta Iruñeko aginte makila berreskuratzea dela bere asmoa. Izan ere Ibarrola izendatu zuten Iruñeko alkatea joan den ekainean, PSNren boto zuriei esker. Zentzura mozioaren hotsak gero eta ozenagoak ziren hilabeteak aurrera joan ahala. Urtearen amaieran Ibarrola kargua betu egin zuten, eta EH Bilduko Joseba Ziron izendatu zuten Iruñeko alkate. Beraz, UPNren lehen proposamen hau ez dakigu oso egokia izanen den. Ibarrolarentzat azken hilabeteak ere ez baitira nolanahikoak izan. Gaiz aldatu, Zarantzate Zientzia Elkarteak eta Euskal Prospekzio taldeak gudari baten gorpuzkiak atera dituzte gaur Lurpetik Abadiñon Urkiolako Parke Naturalean dagoen Saibi gain edo Saibi mendian. Parke Natural babestua denez, kosta egiten da
prospekzioak egiteko baimena lortzea, baina arazo burokratikoa konpondu ondoren lehen arrastoak berreskuratu dira. Bilaketa taldeek lanean jarraituko dute 2024 osoan. Zehazki, hanka bateko 2 hezur aurkitu eta berreskuratu dituzte. Arratsaldeon eta ongi etorri arratsaldeko buletinera. Euskal Herriaren eta Kataluniaren independentzia aztertzen ari dira atzerrian. Amerikako Estatu Batuetako Nevadako Unibertsitateak Pro-Independence Movement of the Basque Country and Catalonia, hau da, independentziaren aldeko mugimenduak Euskal Herrian eta Katalunian izena duen liburu argitaratu berri du 3 adituren ardurapean, Xabier Irujo, Keralt Sole eta Antoni Seguraren ardurapean zehazki. Liburua urtarrilean aurkeztu zuten Iruñako Katakrak liburu dendan Xabier Irujo egietako batek eta Carmelo Landa EHUko irakasleak. Liburuaren nondik norakoen berri izateko pantailaren beste aldean dugu Carmelo Landa. Arratsaldeon, Carmelo. Arratsaldeon, bai. Hasteko, nola eta nondik sortu da liburu hau? Bueno, liburua, hemen ikus dezakezuen liburu hau, une honetan Estatu Batuetan eta inglesez argitara emana da, baina guk aurkeztu genuen, Xabier Irujo eta biok, Iruñan esan duzun bezala. Liburuak badu bere historia, eta historia interesgarria da, ezta? Laburra baina interesgarria. 1988an gertatu ziren Euskal Herrian Lizarra Garazi mugimenduak, gero 21. mendean, 2006an hasi eta esan daiteke gaur arte Katalunian independentzia mugimendu indartsuak egon dira, Eskozian ere 2014an gertatu zen lehen aldiz referenduma eta gutxigatik esen independentziari baietza atera garaile, eta horrek guztiak auspotuta, maila akademikoan ere sortu ziren azterketak eta bilerak. 2013an Barcelonako Unibertsitatean egin zen lehenengo bilera zabal bat, eta han unibertsitateko irakasleak eta politikariak ere, batez ere Eskozia aldetik eta Katalunia aldetik elkartu ziren, eta aztertu zuten ea nola ari ziren sortzen 21. mende honetan estatu berriak. Hau da, nazio txikiak printzipioz eta estaturik ez zuten nazio horiek nola ari ziren prestatzen estatu propioa izateko, ezta? Han bilera hartan hainbat aditu elkartu ziren historialariak, baita ere soziologoak eta baita ere politika agintza edo politologia deitzen den akademia arloko adituak, bai Boloniako Unibertsitatetik, bai Barcelonako Unibertsitatetik eta bai Euskal Herritik, eta baita ere ikusten dugunez, Nevadan, Renon dagoen unibertsitatetik eta Euskal ikasketen zentrotik, ezta? Eta orduan, han lehenengo azterketa bat egin zuten, eta gerora noski, Katalunian bereziki prozes deituak, bultzada ikaragarria eman zion horri, eta berriro ere 2019 urtean elkartu ziren, kasu honetan Nevadako Unibertsitateak antolatuta, baina Katalunian, Barcelonako Unibertsitatean egin zuten enkontrua, eta han txosten bana aurkeztu zuten 14 adituk. Aipatu ditugun unibertsitate desberdinetako 14 adituk. Tartean Euskal Herriko batzuk ere bai, Xabier Irujo bera edo Xabier Ezeizabarrena, Paco Letamendia, Igor Filibi eta abar, ezta? Eta hor ikusten duzue irudian Xabier Irujo, gaur egun berriro ere Estatu Batuetan ari dena, baina enkontru hartatik liburu forma eman zitzaion, eta une honetan, hemen aurkeztu dugun eta ikusten duzuen, liburu hori da hain justu emaitza konkretua. Oso interesgarria, oso mamitsua, inglesez irakur daiteke, laster espero dugu euskaraz ere edizio propioa izatea, baina momentuz inglesez dago, danik guztiz gomendatzen dut gai honetan interesa daukanari liburua eskuratzea. Liburuaren kontekstua eta jatorria badakigu, baina zer da zehazki liburuan aztertzen dena? Bueno, liburuan hainbat nazio aztertzen dira, bestea beste Quebec, ezta, edota Flandria, baina hurbilago
esango nuke Eskozia, Katalunia eta Euskal Herria. Zergatik, aipatu dudan bezala, azken aldi honetan, 3 eremu horietan, eta aditu guztien ustez ere bai, 3 eremu horietan ari direlako modu bizian da bizkorrean garatzen independentziaren aldeko mugimenduak. Eta hor tituluan ikusten duzuenez Euskal Herria eta Katalunia nabarmentzen dira, ez da bereziki. Hori da motiboa eta zergatik galdetuko duzu, zergatik aipatzen dira Euskal Herria eta Katalunia eta Eskozia, ez da, bueno, badute loturarik, eta lotura interesgarria gainera. 3 konturatzen bagara eta historia begiratzen badugu, bai Eskozian, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, erdiarotik hasita, gutxienez erdiarotik, badaude subirautza egoerak, ez da? Subirautza badaude erresumak edo foruak, hau da, nazio txiki hauetako bakoitzari ematen diotenak garai hartako konstituzio baten forma, hau da, burujabetza modu bat. Eta kuriosoki, ez kasualidades, 18. mendean, 3 eremu horietan estatu handiagoak osatzen ari direnean, Britania handia kasu batean, Espainia beste kasuan, eta Frantzia, 3 horietan, 18. mendean, pairatzen dira mugimendu zentralizatzaileak eta nazio txiki hauen burujabetzaren kontrakoak. Eskozia 1707an gertatu zen, beraien kalterako batasuna Inglaterrarekin, erresuma batua sortuaz, da hor hasi ziren benetako arazoak Eskoziarren burujabetzan. Kataluniaren kasuan, pentsa, 1707tik 1716an pairatu zuten Borboia ziren errege berriak Espainiar estatuak, Borboien eraso zital bat, eta hor dekretos de nueva planta deituak inposatuz, kendu zizkieten zeuskaten foru bereziak eta burujabetza. Eta Euskal Herrian prozesua bikoitza da. Lehenengo iraultza frantziarra deituaren ondorioz, estatu jakobinoa antolatzen hasten dira, zentralizatua, hiperzentralizatua, frantsesa hizkuntza bakarra eta bar, da 1789an ja Errepublika Frantziar berri zentralizatzaile horrek bertan bera usten ditu iparraldeko foru eta egoera berezi guztiak. Eta hegoaldean gutxi beranduago, baina 1823an karlistaldiak deitutako benetako eraso zital horietan, gerra horietan, helburu nagusia izan zen eta gero burutu zen 1879an foruen abolizioa. Hau da, burujabetzari eusteko Euskal Herriak, Hego Euskal Herriak kasu honetan zeuzkan regimen guztiak bertan bera utzi zituzten Espainiar estatu bakarra inposatuz. Orduan lotura hori dago 3 nazioen artean historian. Esan dezakegu orduan, lurralde bakoitzak bere ibilbide historikoa egin badu ere, burujabetza nahia dutela komunean orduan, ez da? Bai, hola da, uler daitekenez, 18. mendean 3 estatu gabeko nazio horietan halako prozesu zentralizatzaileak pairatu ondoren, logikaz, horren kontrako erreakzio, defentsa erreakzioa garatzen dira 3etan. Euskal Herrian asko hitz egin izan da, baina nahiko azterketa okerra eginez karlistaldia presentatu izan da arazo dinastiko bezala, baina euskaldunok eskeneukan benetan interesa handirik dinastia kontuetan. Gehiago interesatzen zitzaigun zer, foruak berreskuratzea. Hau da, lehenagotik geneukan burujabetza sistema hori berreskuratzea. Hori zen lehenengo helburua. Claro, helburu horre porrot egin zuenean batez ere, karlistaldiek karlisten porrota ekarri zutelako, porrot militarra, baina hori aldatu egin zen, eta ja hasi zen planteatzen, 18 eta batez ere 19. mendean, beste helburu bat, independentziaren helburua. Hau da, Euskal Herria, Euskarak berak mamitu eta batu egiten zuen nazio horrek, ipar eta hegoa, behar zuela ja independentzia. Esaten zen argi eta garbi,
independentzia behar zela, eta Euskal Herria batasun bezala ordezkatzen zen. Hor dago Agosti Saoren lana adibidez, eta hor zazpiak bat kontzeptua Agosti Saok berak lantzen du, hor dago Iparragirreren Gernikako arbola, gaur arte gorde izan dena, eta praktikan Euskaldun guztion ereserki bihurtu dena, 19. mendean garatzen da, Iparragirreren lana, eta hor dago gero, 19. mendearen amaieran, Sabino Arana, Luis Arana anaia ere bai, eta independentziaren aldeko mugimendu politiko bat, eta egitura politiko bai, EAJ deitu zena, egitura politiko bai independentzia lortzeko helburuarekin, ezta? Hori horrela garatzen da Euskal Herriaren kasuan, eta paraleloan bai Eskozian da bai Katalunian ere. Beraz, independentziaren aldeko mugimenduak dira batetik erantzun bat, estatu zentralizatzaileen aurka eraikia, eta bestetik erreibindikazio propio bat, estatu propio bezala antolatzeko nazio hauetan. Dana daukate bere historia, Euskal Herriaren kasuan oso interesgarria, oso bizia, eta gaur arte gainera batzuk itzali nahi badute edo itzali dela adierazi nahi badute ere gaur arte garatzen ari dena etengabe historia ondo begiratzen badugu. Aspaldetik datorre mugimendua da orduan independentismoarena, baita Euskal Herritik haratago ere, baina gaur egunera etorriz, 21. mendean, posible da estaturik gabeko nazioen independentzia Europan? Bai, posible da, eta are gehiago esango dizut, lehen aipatu ditugun unibertsitateen adituen enkontru horietan atera duten konklusio bat, eta hau aditu eskoziar batek esan zuen, 2013ko bilera horien amaieran esan zuen, nik uste hemendik atera behar dugun ondorioa da Europan behintzat Eskozia, Katalunia eta Euskal Herria Republika propioak izango direla. Hori atzeratu egin dezakete agian oraingo estatuek, baina ezin dute jada ekidin. Hor dago mugimendu bat, 18. mendetik ona datorrena, etengabe garatuz joan dena forma diferentetan, baina gaur egun ikusten denez, Kataluniako prozesa gertatu zen handik urte gutxitara, ikusten denez Eskozian 2014an erreferenduna gertatu zen, da Euskal Herrian ere gogoratu urte gutxi lehenago bai Lizarragarazi, da baita ere Ibarretxe plana deitua garatu zen, hori guztia interpretatzen dute aditu hauek, independentziarontz abiatzen diren nazioen mugimendu bezala. Mugimendu horiek ez dira beti regularrak, baina gora beratxoa dira, baina beti gorako joera bat dute. Da horrek eramaten zuen, bultzatzen zuen bera esatera. Denpora kontua da, baina nazio hauek estatu bana behar dute eta lortuko dute. Hiru nazioen historian ze bide eraman duen arte independentzia nahiak, eta hemendik aurrera independentziara hurbiltzen ari dira ala urruntzen? Bueno, horre planteatzen dira traba batzuk eta eztabaida batzuk oso kuriosoak, esate baterako posiblea da gaur egun independentziara alde bakarreko erabakiz joatea, hori da eztabaida interesgarri bat, eta behin da berriro esaten da estatuetatik ez da posible. Bakarrik lortu behar da akordio bat eta orduan estatua eta nazio hori ados daudenean, orduan ikusiko da ia independentziara doazen ala ez, baina alde bakarretik ezin da erabakirik hartu independentziaren alde. Bueno, historialariek hemen liburuan argi adierazten dute, eta politologoek ere bai, hori ez dela horrela izan historian zehar. Hasteko, ikusi dugun bezala, nazio txiki hauek pairatu izan dute estatu handiagoen alde bakarreko erasoa. Eta Espainia, Frantzia edota Britania handia alde bakarreko erabakiz osatu dira. Beraz, alde bakartasuna egon da hor. Baina, askatu nahi duten nazioen kasuan ere adibide oso interesgarria daude. Adibidez estatu batuetan bertan, ezta? Independentziaren aldeko adierazpenak esaten du 1776an, pentsa, 18. mendearen bigarren partean gaude, 1776an esaten du nazio batek
behar badu bere batasun politikoa lortu eta gainean daukan estatuak espadio hori posible egiten, espadu adosten hori, nazio horrek eskubidea du askatasunera salto egiteko. Hau da, alde bakarreko erabaki bat hartu eta independente izateko. Horrela egin zuten estatu batuetan, baina egia esan horrela gertatu da Europako batez ere ekialdeko hainbat naziotan, 1998tik aurrera Sobiet Batasuna deitua erori zenean, hainbat estatu txiki independentziara salto eman zuten alde bakarrez eta gaur egun estatu independentea dira, ezta? Eta gerora aipatu ditugun mugimendu horiek Eskozian, Katalunian eta Euskal Herrian azken finean independentziarako bidean emandako urratsak edo saltoak dira. Gaur egun ze gertatzen da? Bueno, behar bada bitarteko egoera batean gaude, baina Katalunian ikusten dugu egunotan amnistia dela eta ez dela, Puigdemont eta bere taldea itzuli ala ez, hor daudela gora berak, baina mugimendu hori goraka doa. Independentzia nahia Katalunian seguru aukera baldin bada, berriro ere aurkeztuko da eta seguruen nagusi egingo da, ezta? Bueno, Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, gauza antzeko bat, ezta? Lizarra-Garazi gertatu zen, gero Ibarretxe plana, eta laster batean seguruenik, aldaketa sakonak egon daitezke, egoera politikoan, agian ez instituzionalean, baina bai, egoera politiko herritarrean, da mugimendu sendo bat aurkez daiteke berriro independentziaren alde. Hori da adituek espero dutena, eta Eskozian, dakigunez, orain ari dira negoziatu nahian, bigarren erreferendum bat, zergatik, batez ere Brexita gertatu ondoren eta susmoa dutelako guztiek, bigarren erreferendum bat egiten bada independentzia aukerak irabazi egingo duela Eskozian, da Eskozia estatu independentea izan daitekela. Irlandan bertan ere, ez dugu aipatu, baina Irlandan bertan une honetan aldaketa sakonak ari dira gertatzen, Ipar Irlandan Sinn Féinek irabazi ditu hauteskundeak eta une honetan gobernu autonomoaren presidentzian dago eta bilatzen dute Irlanda osoaren batasuna. Gertatuko dena, urte batzuk joan edo ez joan, baina gertatuko dena. Beraz, halako joerak hor daude eta goraka datoz. Eta noski Euskal Herrian ere aurkeztuko dira. Dain justu aurreratuko dut ideia bat, ezta? Une honetan, liburu honen ondoren, badago proiektu bat, hemen Katalunia eta Euskal Herria aztertzen ziren nagusiki, baina badago proiektu bat propioki Euskal Herriaren bilakaeraren gainean, historia zehaztu, garatu, eta hortik aurrera lan egiteko, eta hori laster seguruen uda honetan gauzatuko den proiektu bat izango da. Independentzia eskatzen da, jada garapen handia eta ongizate goera dute nazio hauetan, ez da nahikoa autonomia. Zergatik eta zertarako independentzia? Bueno, begira, hor badago lotura logiko bat. Batetik autonomia daukanak, autonomia gehiago nahi du normalean, eta Kataluniako prozesua 2006tik aurrera oso adierazgarria izan zen, eta autonomia gehiago hori trabatu egiten bada, gogoratu Katalunian esan zuten Madridetik zepilatu egin zutela autonomia garatu hori, gero etorri zen independentzia nahia eta independentzia proposamena eta erreferendum debekatua, baina egin zena eta 2 milioitik gora botu independentziaren alde batu zituena, ezta? Orduan, autonomia izaten da ondo garatzen bada independentziarako bidea, hori batetik. Eta ukatu egiten denean edo trabatu, horre bera provokatzen du independentzia nahia. Hori batetik. Bestetik, herri aurreratuak, maila ekonomiko eta sozialean aurreratuak direnak edo nazio aurreratu horiek edo ongizate maila badaukatenak independentzia nahi izatea, noski, motibo eta arrazoi sakonengatik izaten da. Arazoak ez dira bakarrik ekonomiko-sozialeak planteatzen direnak, ez da, hau da, maila sozial-ekonomikoan, nortasun arazo larria daude nazio hauetan. Bestea beste hizkuntza propioarekin da kultura propioarekin. Estatuek ez digute errazten geure hizkuntza, geure kultura garatzea modu demokratikoan. Trabatu egiten dute, epaileen bitartez, neurrien bitartez, da horre berak eskatzen du independentzia
benetan neurri praktiko bezala. Hizkuntza aipatu duzula, nolako garrantzia du herrietako hizkuntza propioak independentzia prozesuetan? Bueno, garrantzia handia du, baina ez da elementu bakarra. Behar bada euskaldunok azken aldian halako espejismo moduko bat izan dugu. Pentsatzen genuen Franco Ilondoren eta ikastolak ja nahiko garatu ziren, baina gero eskola publikoak ere euskara hartuko zutenean eta elebiduna deitu zen formula horren bitartez, hezkuntza euskaldunduz berri guztia etorkizunera begira euskalduntzea lortuko genuela. Bueno, hezkuntza arlo oso garrantzitsua da, eta ikusi da ikasle askok eta askok ikasi egin dutela euskara. Baina gero, eskolako edo ikastolako ateak gurutzatu eta kalean zer aurkitzen dute. Bai Frantziar estatuaren menpe eta Ego Euskal Herrian ere Espainiar estatuaren menpe dana direla trabak, ezta? Hizkuntza propioa garatzeko, Katalunian beste horren beste. Katalunian badirudi egoera linguistikoa errazagoa dela katalanentzako euskaldunontzako baino hemen, ezta? Baina Katalunian bertan oso kezkatuta daude gizarte sistema bera osotasunean da kultura sistemak, esan telebistak, esan komunikabideak, esan kaleko paisaiak, erdaldundu egiten direlako eta euskarari ez diotelako lekurik. Usten orduan, independentzia da benetan beharrezko formula, hizkuntza propioa, nortasun propioa, modu librean garatzeko. Hori argi dago, gero eta argiago. Nazioartera begira, etorkinak eta estaturik gabeko nazioak ditugu, nolako irakurketa egiten duzu aipatutakoaren aurrean? Bueno, irakurketa derrigor izan behar da sakona eta oso garrantzitsua da. Zergatik, etorkinen gai hau, ez da arazo bat, baizik eta da gai sakon bat eta gai demokratiko bat, ez da oso gaizki tratatzen ari dena estatu hauetan eta Europar Batasunean. Oraintxo jakin dugu adibidez Europar Batasunak alako diru kantidade handi bat eman nahi diola Mauritaniari zertarako eta etorkinak han derrigortzeko han bertan mantentzen, ez da? Eta ez usteko irteten. Begira, mundu hau antolatua dagoen bezala, oso politika ofizial hipokrita da etorkinen inguruan jarraitzen dena. Batetik, Europa zahar honek behar ditu, Europarren demografiak ez duelako gehiagorako ematen, eta nahi duelako eskulan merkea, eta Europarrok nahi ez ditugun ofiziotan nahi duelako etorkinak sartzea oso modu merkean, eta baldintza okerretan kosto handirik gabe, ezta? Hori da egia esan politika ofiziale bilatzen dutena, eta Europar Batasun ofiziala berak alako politikakin bilatzen dutena. Klar, horre dakarren ondorioa da, ondorio kriminala, etorkinak ehundak eta milaka hiltzen ari era itsasoan, itotzen, edo mugatan, edo eta lortzen dutenean Europara sartzea hiperesplotatuak bizi dira, baldintzari gabe, paperi gabe, eta askotan gainera mehatxua da itzultzea beraien jatorriko lurraldetara, hango egoera basatietara. Hori ez da politika egoki bat. Etorkina da persona bat gu bezalakoa eta gure baldintza bertsuetan bizi behar du bizi den tokian. Eta euskaldunok, katalanok, nazio txikiok, nik uste sensibilitate berezia handia daukagula. Etorkinak behar dute beste edozein herritarrek daukan baldintza beretan bizi, eta gero horrela denean, da horrela bada eta laguntza dutenean, etorkina modu positiboan integratzen da bertoko hizkuntza ezagutzera, ikusi adibidez, gure herri askotan, Ondarroa batean adibide bat emategatik, lanean hasten direnak berehala euskara ikasten dute, integratzen dira, eta ondo bizi dira, ondo tratatu dira. Baina etorkinekiko politika nik uste dut Europak eta estatu haue daukaten zulo beltza handienetako bat dela gaur egun. Eta hori konpondu behar dugu politika progresistak eta benetan demokratikoak eginda gure nazio txiki hauetatik. Amaierara heltzen gabiltza, Carmelo, aurrera begira, zer datorkigu? Bueno, datorkigu lehen aurreatu dudan bezala sakondu egingo dela lan hauetan,
Begira, hemen askotan egiten zaigu irakurketa ofizial bat faltsua, independentziaren inguruan da independentzia aukeren inguruan. Esaten zaigu, bueno, hori ezinezkoa da, 21. mendean ez dago independentziarik, eta hori ez da inon lortzen, eta ez dago inongo konstituzioetan. Bueno, ez da egia, gezurra da. Esaten zaigu ere, independentzia berantza doa, herritarrek ez dute nahi, Katalunian, Euskal Herrian ere gerota jende gutxiago esaten du independentzia nahi duela. Bueno, eman diezaiegun aukera bat, aukera libre bat, erreferendum batean adibidez, eta aukera hori errespetatuko den konpromisoarekin ikusiko dugu, nola independentzia nagusi bihurtuko den, seguru gainera, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, bai Eskozian, ezta? Orduan, zer egingo dugu? Hemendik aurrera aztertu zehatzago Euskal Herriko egoera, esan dudan bezala. Bai maila akademikoan, baina baita ere, hau da, independentziaren gaia ez da liburu batean egoteko bakarrik eta palategi batean gordetzeko. Gai honek behar du mugimendu bat. Behar du herri mugimendu bat batez ere, eta seguruen hori bultzatuko dugu. Nik uste dut, akademiatik kalera mugimendu hori bultzatzera abiatuko garela Euskal Herrian ere. Azken hausnarketa honekin, azken galderara heldu gara, elkarrizketaren amaierara heldu gara. Esker mila, Carmelo Holanda, beste behin gurean biltzearren. Eskerrik asko zuri. Albistegira itzuliz, Bidasoaren beste aldean, Euskal Herriko laborarien batasuna sindikatuak ekintza egin duan gelun laborarien borrokari segida emanez. Beharginen aferekin jarraituz badugu berririk Gasteizko hiri autobusetan. Autobusako langileek Gasteizko kaleak hartu dituzte astelehen goizean autobus zerbitzu eta lan baldintza duinak aldarrikatzeko. Besteak beste, zenbait lineatan bus gehiago funtzionamenduan jartzea edota lan osasuna bermatuko dituzten neurriak ezartzea eskatzen dute. Langileek greba mugagabeari ekingo diote otsailaren 10ean larunbatean. Egun hori heldu baino lehen, enpresaren zuzendaritzak astean zehar bilera bat deituko duela iragarri du. Greba bertan bera utziko duen irtenbide bat adosteko asmoarekin. Langileek momentuz ez dute bilera egiteko gonbitik jaso. Azaldu dutenez, azkeneko bileran jasotako proposamena hobetzea espero dute. Esperemos no se repita lo que sucedió en la última convocatoria, en la cual la parte del ayuntamiento acudió sin nada, sin ninguna propuesta. Esas no son formas de encarar la solución de ningún conflicto. Bien, bitartean, asteazkenean Gasteizko kaletatik barrena burutuko duten kotxek karabanan eta ostiralean oraindik zehazteke dagoen mobilizazioan parte hartzeko deia zabaldu dute. Hiri autobusetan bada beste gatazkarik Bilbon, Bilbobuseko langileek greba eguna dute gaurkoan. Bilbobuseko langileek 24 orduko greba egingo dute gaur bertan. Horretaz gain 8 orduko lanuzte ere deitu dute ostegunerako. 7:00 ordu batetara goizez eta 5:00 9:00 arratsaldez. Bilbobuseko langileek 24 orduko beste greba egun bat egingo dute. Gainera, 8 orduko lanuztea deitu dute ostegunerako. 7:00 ordu batetara goizez eta 5:00 9:00 arratsaldez. Iaztik, datorren lan gatazka honetan, Bilbobuseko enpresa batzordeak maiatzera arte aurreikusitako lanuzteak areagotzea erabaki du. 24 orduko 9 greba egun deituz. UGT sindikatuak jakitera eman duenez, enpresaren eta udalaren borondate ezaren eta utzikeriaren ondorioz, da lanuzteak areagotzeko erabakia. 8 orduko lanuzteak berriz ondorengo egunetan izango dira. Otsailaren 8, 20 eta 29an, martxoaren 11 eta 27an,
Apirilaren 11, 17, 23 eta 29 eta maiatzaren 2, 7, 14, 20 eta 22an. Langileen ordezkariek salatzen dutenez, enpresak behin eta berriz urratzen ditu langileen aldeko epaiak. Gainera, aldi baterako ezintasunen kasuan, soldataren zati bat ez dietela ordaintzen salatzen dute. Baita kabina, ikuskatzaile eta tailerreko lanpostuak amortizatuta hitzarmena urratzen ari direla ere. Horri guztiari langileen erosalmenaren galera gehitu behar zaio. 2021etik ez baitute lan hitzarmena eguneratu. Kirolei begira badugu berririk, ezta, Ane Urkiri? Kaixo, hasi da beste aste berri bat, eta nik uste dut futbolzaleak oso urduri egongo diala, batez ere atletik eta realzaleak, aste honetan jokatzen dialako kopako finalerdietako joaneko partidak, baina ez dugu ahaztu bihar, ez ere, aste honetan bertan, baitxa reala eta atletikek ere, kasu honetan emakumezkoek, kopako final ordenak jokatzen duela, eta hauek ere asko dakela jokuan, partida bakarrera izango da, eta saria potolua da, ja finalerdietarako txartela eskuratuko bailukete. Beraz, asko jokuan aste honetan, baina horretik errepaso bat emango dizo asteburuai eta aipatu duten emakumezkoen futbolian derbi Gipuzkoarra eduki deu asteburu honetan. Eta egisa da agian pronostikoak bete inziala, realak 0-2 irabazizoan Ipuruan. Ipuruako armaiak aspaldiko partez ere nahiko itxura txukuna eduki zeuen, derbi bategek beti erakartzen dugu jende gehiago. Eta esan bezala pronostikoak bete zituzten txuri-urdinek 0-2 irabazita. Egia da esela izan lehen itzuliko partida bera, orduan realak nagusitasun gehiago eukizoan, oraingoan Eibar agian lehiakorro azaldu zen, baina egia da azkenian txuri-urdinek lehen zatian Frantziren bitartez egindako golarekin nahiko bideratuta utzi zegoela garaipena, eta bigarren zatian azken txanpan gainera garaipen hori ziurtatu zeuen 0-2 eginda berriz ere Frantzik. Aipatzekoa Frantzi eta Jensenen arteko elkarru lertzea. Aurreko urteetan agian Jensen desagertuago aritzen zen, eta urteen bai gol arloan eta baitxa aurrean erabaki hori izaten dabil, eta kasu honetan 2 gol pase eman zituen Frantzik gol bilakatu zituenak. Urrats handia egiten dugu realak, 7. postuan mantentzen da, 6. lau puntura murriztu egin dugu tarte hori. Eta Eibar ordea aurreko astean egindako lan ona nola zapustu zaion ikusi dugu, berriz ere jaitxera postuak 3 puntura murriztu zeizkiolako, eta honen errudun Granada izan da, Atletiki 2-0 irabazi ziolako, eta esan daiteke sorpresa dela, baina Granadak erakutsi dugu etxean fuerte da biela behintzat euskal taldeek, Realari ere lehen itzulian irabazi egin zion, egia da denboraldi hasiera zela eta denboraldi hasieratan emaitzak gehiago aldatzen dira, baina kasu honetan Atletik oso erregular zabilen azken aldian, edo bai behintzat etxean, baina erakutsi dugu kanpoan gehiago kostatzen zakola, eta gaina porrotonek eragina dakaz, postu bat behera egin du, Granadillak berdin du dio sailkapenean, eta Atletikek ere egindako lan ona edo aurretik egindako emaitza honek porrotonekin ikusi dugu nola sailkapenean behera jondan, da 9. postuan da, laburbiltzeko, Reala da 7. 25 punturekin, Atleti 9. 20 punturekin, eta Eibar jaitxiera postuetatik orain momentuzat 13 punturekin. Kiroletik kulturara, giro ederrean jokatu da 2024ko Arabako bertsolari txapelketako 2. final laurdena. 4 landenak bukatuta, Aroa Arrizubieta izan da, punturi gehien metatu dituen bertsolaria, eta beraz dulantziko final aurrekora zuzenean pasako da.
Aroa Zubizarretak irabazi du Arabako bertsolari txapelketaren bigarren final laurdena. Zubizarretak 271 puntu eta erdi eskuratu zituen Oionen jokatutako saioan eta final erdietarako pasea lortu du. Izarran garaile atera zen Peru Abarrategirekin batera final aurrekoetara sailkatzen den bigarren bertsolaria izan da. Xabi Igoak eta Manes Agirrek bigarren eta hirugarren postuak eskuratu zituzten urren ez urren. Biek alabiek 259 puntu eta erdiekin. Maili Agirre, Ricardo González de Durana eta Orlando Arreitunandia izan ziren Oionen parte hartu zuten gainerako bertsolariak. Urrengo saioa, azkeneko final laurdena, Laudioko kasinoan jokatuko da otsailaren 11an. Bertan, Iñaki Binasprek, Izar Mendigurenek, Felipe Zeraietak, Martin Abarrategik, Asier Otamendik eta Unai Handak final erdietarako zuzenean sailkatzen den hirugarren bertsolaria izateko jokatuko dute. Final aurrekoetan parte hartuko duten gainerako bertsolariek lortutako puntuazioaren arabera sailkatuko dira. Arabako bertsolari txapelketak 40 urte beteko ditu aurten, lehenengo edizioa 1984an egin zenetik. Final erdiak Aramaio eta Dulantzin jokatuko dira, final handia Gasteizko Printzipal antzokian izango da martxoaren 16an. Azken berri honekin amaiera emango diogu gaueko albistegiari. Bihar gara bueltan, bestela ere badakizue berri gehiagorako sartu amaika.eu satarian. Zetak taldearen Angulele abestiarekin utziko zaituztegu. Ongi izan.